Jan Martin Iribarren Askainen Lapurdin jaio zen 1810ean. 1823. Urtean apaiz egin zen, eta Urruña eta Bardozeko erretore eta Baionako kalonje izan zen. Frantsesez moldaturiko olerkiez gain, Dictionnaire Basque-Français hiztegia prestatu zuen. Baina, zalantzarik gabe, Euskaldunak, Montevideoko Berriak eta Euskaraz Egia dira bere obrarik biribilenak. Agustin Xao eta Goietxe idazle euskaldunekin harremanak izan zituen, eta nabaria da bere lanetan Aita Larramendiren eragina. Goi mailako olerkaria ez da behar bada. Lirismo handirik ez dauka, baina gauzak adierazteko, erraztasun handia, jakituria zabala eta abertzaletasun sutsua agertu zituen. Euskal Herriaren egoera eta izaera eta nortasuna erakutsi zizkigun apal, zuzen eta zorrotz. Bere idazlanez, inguruan zituen adiskideak suspertu eta iratzarri egin zituen. Bardo inspiratua deitzen zioten. Orain entzungo dugun Iribarrenen olerkia makila deitzen da. Lehen ere esan dugu Iribarrenek euskal ohiturak zinez zituela gogoko. Makila olerkian euskaldunen makila goratzen du. Makilaren doaiak eta makilak daramanari ematen dion dotoretasuna aipatu ondoren, makila nola egina behar duen izan adierazten digu. Entzun, entzun arretaz, bitxia da eta. Herriaz kanpoko jendeek badute makila. Argatik herritarra ies ez toala. Ez du inor makilak Euskal Herrietan, behin ere izutzen, ongi bideetan. Eta gaizki doanak hain ondu ikusi. Makila nola beste altzairu itxusi. Ibiltzen dira kanak bai eta labanak. Zer du hain izugarri euskaldun makilak. Ura dute ezpata, ura bere arma. Guztiz gora maitea, salbatu zarima. Ura dute bidean lekaio bezala. Gau ez diote zaintzen zizelu gibela. Zakurra zelatzen, hausiki menetik. Ateratzen zangoa erreken artetik. Blusaren zarpetan urrea badabil. Dirudi makilaaren guarda dela. Bidai handu arropa dilindan ibiltzen. Hitz batez, euskaldun makilak bestitzen. Nola diren ausartak zamari gainean. Airosagoa agertzen ezenez lurrean. Hala, euskaldun semei, makila eskuan. Ez iruditzen beldur inoren munduan. Ez dute makila errestan ardura. Egiten duelako besoa apaindura. Mizpiraz egina da baratzeko aurra. Erdiraino koskekin lerdena beharra. Apaintzeko azala kendua labean. Kriseluan gorritua soto bazterrean. Bost atz zeharka larrua gainetik, bi atz zabal kobre horitan azpitik.